Nola da Anarien abestien sortze prozesu? Beti zasatzen naiz disko bakoitzin beste buelta bat ematen gauzei. Eta beste tiraiken kantaeriei, tiraiken kompozizion, eta tiraiken gehien bat ontxe letratan, ez? Musika asko haitu dut, eta musika asko haitu dut inglesez, zer ulertu gabe, eta zea hortatik nator. Eta ontxe, salbuespen benetan ulertu berde letrie, kantue gozatzeko. Eta ontxe letratan daket igual kantuen pixuen ere, kantuen pixuen bai bestina ere, aitzeako momentune letratan daket askoz gexo. Olako talde ulertze ezeten, talde inglesez abesten talde bat zartzezat batetik amarrea iruraino, ez da. Eta kriston disku da, eta disfruta ite, eta kotxe juten naiz tope kantatzen da. Baina ulertzeten kanto bat aizaten nien, da niretza kantue nik eskatze xot. Kantue konsideratzet letrie, melodixe eta interpretation arteko horrako gauza trinko hori. Kanto bat aitu eta kanto bat usatzatenik, kanto hori aiatzezat zazpiroa marrea. Orduan ni ere, neu ere, kantu iteko momentun hor nago. Igual lehen, seguro asko edadi ere izango da, ez? Lehen, musikalki, igual beste zoze bilatzen nuen, osaxatzen zen beste, ez? Eta oin ere, pilo bat usatzat hori, eta taldiek pilo bat ematexo hori, ez da? Baina ni neuk letratan, no? Gazteizko kuarto hartan hasi nuen metoduek ondikola berdin segitzeu, eta, jaikitzen naiz da, nik egun askotan gitarri jotzet, eta idea bat baldimaket mobilekin grabatzet. Eta horre ukitzen jut, eta hori da gauze bat nahiko, lanin jarri gabe ateatzezatena. Parte musikala nahiko, impulsibu, pixketola ateatzea. Gero, idazteko, idaztie beste gauza. Idazti asko bentsatzet, idatzi bartik, idatzi ditu gauzek, gero ikusi ditu. Sufriuk letrak egin. Ordu hau da datorren azinateakoan diskortako laugarren azalda hitzen. Txasiak erabat jan